Ezagutzen ditugu jada Frantziako hauteskunde legislatiboen emaitzak. Ipar Euskal Herriko 3 hautesbarrutietan lehia bizia izan da, baina azkenean, 5. eta 6. makronistak izan dira garaile. 4. ordea, NUPES koalizioko hautagaia izan da bozkatuena. Arratsaldeon guztioi, hurrengo minutuetan hurbiletik aztertuko ditugu emaitza horiek guztiak eta noski hautagai guztien balorazioak entzuteko aukera izango dugu, asteragoaz. Zalantzari gabe hauteskunde legislatiboetako ezusteko handiena Biarnoa eta Baxi Nafarroa zein Lapurdiko zati bat barne hartzen duen 4. hautesbarrutian gertatu da. Iñaki Etxeniz NUPES alderdiko hautagaia garaipena lortu du Anik Txundai makronistaren aurrean 89 bozei esker, besterik ez. Azken hau garaipenarekin pozik agertu da. Dena eginen dugu gure lurraldea defenditzeko, diputatu borrokalaria izango naiz onurak ekartzeko gure lurraldeari. Hala ere, nabarmentzekoa da makronista erraz nagusitu dela Ipar Euskal Herriko herrietan. Enetako biztanda importanta dela eskualerri guzian lehenan nintzela, eta Berneseko aldian ez, eta hola da, eta errespetzatzen dut hori, eta segituko duten elana eskualmendiaren zat. Zaila egiten zaio Anik Trundairi zer gertatu ote den azaltzea. Eskualtzari izaitia ez da behar aski abertzalentzat, hori izaitena alda, zer nahi gizaz ni ene eskualtasuna atxikitzen dutenekin eta badakit nor nintzen eta noindako laniana izan, ertzen iz. Horiek horrela gaurtik aintzina lanean hasiko dela iragarri du Etxanizek eta zeintzuk izango diren bere lehentasunak argi du diputatu berriak. Deux axes prioritaires, c'est la question de la santé. Bi ardatz nagusi landuko dituz. Alde batetik osasun arloa, Oloroeko ospitalearen gaia adibidez, baina Frantziar osasun sistema guztia berrikusi behar da. Bestalde, bake prozesuaren gaia ere landuko du. Ikusi dugu astezkenean estatuak ez duela nahi engainatu prozesu horretan. Aukera izan bezan laizter, bilera bat eskatuko diet Barne eta Justizia ministroei Jon, Unai eta Jakes presondegitik atera daitezen. Ateratzeko beharra dutelako eta Euskal Gizarteak bake prozesua bururaino erabateko beharra duelako ere. Ce processus de paix. 4. hautesbarrutira aldaketa ekarri duen diputatu berriaren mandatua astezkenean hasiko da ofizialki. 5. hautesbarrutian Florence Lasser izan da garaile. Bozen 54,4% lortu du. Emaitzak jakin ondoren, pozik agertu da hautagai makronista. Madame Lasser Florence, 9315 voix, soit 61. Il y a un énorme soulagement, une immense Hala ere, aitortu du kezkatuta dagoela Frantziako estatuan lortutako emaitzekin. Même si je l'ai vu que d'un œil, ça va être très compliqué. Aucune surprise. Eta poztasunetik, etsipenera. NUPESeko hautagai Sandra Pereiraren kasuan, 4.000 boto gutxiago eskuratu ditu. Boz guztien 45,6%. De la déception. On doit forcément parler de déception parce que Emaitza eskertuta azaldu da bere lantaldearekin eta baita hautesleekin ere. Merci également les électeurs, remercier toute l'équipe des militants qui ont fait une très belle campagne. Seigarren barrutian Banzambu ensembleko hautagai makronistak bere kargua berretsi du eta beste 5 urtez diputatu izango da. Bozen 160 lortuta 3 barrutietako garaipenik erosoena izan da. Oso pozik eta gustora kanpoarra herritarrek eman dioten aitortza eta babesagatik. Lehen itzuliarekiko 13.000 boz inguru gehiago eskuratu ditu, 27.994 orotara. Eta bi itzulien artean babesa gehien zabaldu duen hautagaia ere bera izan da. Dena den, kanpaina honetan, herritarrengandik jaso duen mezua ulertu duela dio, alegia lurraldean presenteago nahi dutela eta ondorioz, Paris eta 6. barrutiaren artean egiten duen lana orekatu beharko duela. Datozen 5 urtetarako bere lanaren ardatz nagusiei dagokionez, erosalmena lehenik eta behin, baina baita euskararen irakaskuntza eta berak prestatu duen landa lurren legea ere datorren hilabetean pasa nahiko luke.
promouvoir, si c'est possible, dans les prochains mois. Txamponaren beste aurpegia Ton Debois entzumituarena izan da. Bozen ia 140 lortuta ez dute eserlekua bere ganatu. Triste, baina... Mais satisfait quand même d'avoir frôlé les 40%. Arro eta kontentu jaso duen emaitzarekin, naiz eta ezkerreko jendearen bozak falta izan zaizkiela uste duen. Aldiz, eskuina bigarren itzuli honetan gehiago mobilizatu dela uste du. Et inversement aussi, je pense que la droite s'est un peu plus mobilisée sur le second tour et nous, la gauche, a manqué de voix. Datozen 5 urteetan beraz, Vincent Brou izango da diputatu, bigarren agintaldia jarraian lotuz. Lau egun eta 3 gau Baionako hezkuntza ikuskaritzaren egoitzan eman ostean, Seaskak joan den asteazkenean hasi zuen okupazioa amaitutzat eman du larun batean. Lehenik, jamerda Parisetik ez dugula berrikukan. Barne ministerioa parte poliziak igorri dituna, hezkuntza ministeriotik ez dugu dei batukan, ez dugu gutun batukan, ez mail bat, mezurik ez deusei, xiltasun osoa ukan dugu ministerioaren gandik. Baina hezkuntza ministeriotik Paristik iritsi ez den babesa etxetik Euskal Hirigune Elkargotik jaso dute. Badakigu Ipar Euskal Herrian sustengoak baitugula eta herri elkargoaren sustengoa lortu dugu afera untan. Ondoko azterketak, brebetan, zientzietako froga gure ikasleek euskaraz eginen dute eta gure kopi horiek euskaraz zuzenduak izanen dira herri elkargoaren laguntzari esker. Herri elkargoak gela bat utziko digu, gela publiko bat, non zuzentzaileak ematanko ditugun kopiak zuzentzeko balintza egokietan, eta ondotik zeremonia bat eginen dugu herri elkargoan bertan, eta herri elkargoak emanen du agiri bat ikasle bakotsari euskara kontan hartua izan baritz, zer izanen zen bere nota idatzia izanen den agiri hori. Ez du brebetaren balio bera izanen, baina edozen gixaz balio simboliko handia duen erabakia dela uste dute. Ez du brebetaren balioa izanen, ez du frantses diploma baten balioa izanen, baina balio simboliko biziki handia du erakunde ofizial batek, babestutako agiri bat izanen da, beraz ez da diploma nazional bat, frantses nazional bat izanen, baina izanen da agiri ofizial bat eta hori urratsa handi bat da. Etorkizunera begira, atzo hautatu ziren diputatu berrien eta lurraldeko hautetxien babesa badutela eta borrokan jarraituko dutela azpimarratu dute. Ukan ditugu hautetxien bisitak, ukan ditugu ere hautagaien bisitak, denak pasadira eta denek engaiamendu hartu dute, joatea, ministroaren ganat, hauteskunden bieramunetik, segidan, gure arzoa azaltzeko, gure borroka sustengatuko dute eta gure mezua pasaraziko Pariserat. Parise ez da, elkor egoten al, herri osoaren eskaera bat badelarek parean. Bidasoa ibaian etorkin baten gorpua atzeman dute larun batean. Aurten ibaian hildako bigarren migratzailea da. Oroitarazi behar da azken hilabetetan 4 pertsona zendu direla Bidasoan itota, muga zeharkatu nahian. Beste batek bere buruaz beste egin zuen Irunen eta 4 lagun hil ziren Ziburun trenak harrapatuta. Asteburu honetan atzeman duten gorpua gizonezko ginear batena zen, Andermar Bas gaztearena, 25 urtekoa. Espainiako gobernuak jakinarazi duenez Lanzarotera iritsi zen maiatzean. Jaurlaritzak dioenez gaztea berriki izendu zen, gaur bertan egingo diote autopsia. Irungo Harrera Sarea kantoratuta jende andana bat elkartu da Irungo herriko etxeko plazan igandean. Ez da posible Irunera iristea eta Irunen hiltzea. Egin duten bidaia handia horrekin, onera iristea eta hemen itotzea. Hori ez da posible. Minutu bateko isilunearen ondotik Irun eta Hendai artean dauden kontrolak salatu eta Irunen etorkinei egiten dieten harrera kritikatu du sareak. Hain zuzen 2 edo 3 egunez egokitutako gunetan lo egiteko aukera eskaintzen dietelako. Horrek haientzat suposatzen duen presioarekin. Asteburu aski beroa izan dugu, ez soilik arlo politikoan, baita aroari dagokionez ere. Inoizko temperaturarik altuenak neurtu ziren larun batean, Miarritzen ia 43raino emendatu zen termometroa. Zorionez, arratsaldean freskatzera egin zuen. Beroaren ondorio, zuhiltzaiek hainbat pertsona ardatu zituzten Hendaian, Uztaritzen, Donibane Eloitzunen Ezpeletan eta Biriatun. Ikusle lagunok, larun bateko irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa. Bihar arte!